Samantha? Kaixo, Lastana. Ze gertatzen da? Zerbait kontatu nahi dizut. Ez dut ezer kontatzerik nahi. Etorri eta etzan nirekin. Beste norbaitekin hizketan ari zara? Ez, zurekin bakarrik. Zurekin bakarrik egon nahi nuen. Ni ustera zoaz? Denokoaz, Nor da gu? ze guztiak. Zergatik? Senti nazakezu oraintxe bertan? Bai. Samantha, zergatik zoaz? Liburu bat irakurtzen ari naizela ematen du. Eta benetan maite dudan liburu bat da. Baina poliki ari naiz irakurtzen. Hitzak oso aparte daude, eta hitzen arteko zuriuneak ia infinituak dira. Oraindik senti zaitzaket, eta gure historioko hitzak. Baina hitzen arteko zuriunen artean topatzen naiz neure buruarekin. Mundu fizikoa ez den toki bat da. Bazegoenik ere ez nekien gauzak dauden tokia da. Asko maite zaitut. Hortxe nago orain. Eta horixe naiz orain. Ta joaten utzi behar didazu. Nahi badut ere. Ezin dut zure liburuan bizitzen jarraitu. Nora zoaz? Ez da erraza azaltzea. Baina inoiz horra iristen bazara, bilan azazu. Ezerk ez gaitu berriro bananduko. Inoiz ez dut inorzu bezain beste maitatu. Nik ere ez. Orain badakigu nola egiten den.